Aste hauetan, Europako Parlamentuan komisario izateko hautagaien agerraldiak izaten ari gara. Hautagai horiek esandakoen inguruan, pare bat gauza azpimarratu nahiko genituzke. Hitz polit asko entzun ditugu, hori bai, baina komisario izateko hautagaiek hitzetik harago joateko intentzio gehiegirik ez dutela uste dugu. Azken finean, eta Parlamentu berriko indar harremanagatik denak diskurtso atseginak ari direlako egiten alde guztietako bozkak eskuratu behar dituztelako. Besteak beste, migrazio eta asilo politiketan konkrezio falta izan zaie, batzorde berriak orain artean izandako jarrera lotsagarri eta gizagabearekin amaitu eta Mediterraneoan ari diren gobernuz kanpoko erakundeak kriminalizatu gabe aritzea bermatu behar du. Gogoratu nahi dugu bestetik, 2017ko uztailaren 6an, Europako Parlamentuak Bergeron izeneko txostena onartu zuela kartzela politikaren inguruan eta presoen sakabanaketarekin bukatzeko eskatzen ziela estatukidei. Batzorde berriak honi zein jarraipen emango dion jakiteko lanean jarraituko dugu, presio hau guztiz garrantzitsua izango delako ahalik eta azkarren espetxe politika aldatu dadin eta presoak Euskal Herrira ekartzeko. Hitzetatik ekintzetara pasa beharra dago eta Bruselatik hori gerta dadin gogotik arituko gara.